Zuri Txema Pamundi, zukurratu baitzenuen bidea, itxirentzat, azkaratetarrei. Superdenda guztiei superbotereak ematen dizkizu Euskaltelek, eta orain Euskalteli esker zure negozioa tiket baira egokitzea doan aterako zaizu. Eskatu informazioa 1740 telefonoan edo sartu euskaltel.eus/superdendaken. Biltzen lehena eta batzarraren ondoren egin duen agerraldian, Mailaren Iriarte, koalizioko eledunak azaldu du aurrekontuetan egiturazko aldaketak egitea eskatu dutela, horretarako proposamen zehatzak eta arrazoituak mahai gainean jarrita. Zerbitzu publikoen hobekuntza da EH Bilduk nabarmendu duen alorretako bat. Zehazki, osasun sistema, babes, politikak eta zaintza jarri dituzte erdigunean. Elkarrekin Podemosek talde ordezkariak izan dira ekonomia sailburuarekin hitz egin duten urrenak. Miren Gorrotxategi koalizioak legebiltzarrean duen bozeramaileak azaldu duenez, besteak beste aurrekontuen 511 milioi euro gehitzea proposatu dute herritarren bizi kalitatea hobetzeko. Era berean, hainbat aldaketa proposatu dituzte osasun, etxebizitza, hezkuntza edota zerga alorretan eta konpromiso politikoak hartzea ere eskatu diote Jaurlaritzari. Azkenik, PP Ciudadanos taldeak bere aldetik aringarri fiskalak proposatu ditu. Carlos Iturgaiz koalizioko buruak eta Azpiazuri eskatu dio aztertzeko zenbateko ondorio ekonomikoak izango lituzkeen halako reforma fiskal batek, zehazki kontzertu ekonomikoa zergak txikitzeko erabiltzeko deia egin dio. Hori litzateke akordio bat lortzeko bidea, Iturgaizen esanetan, naiz eta gehitu duen marra gorririk gabe negoziatuko dutela. Arratsaldeon, Bizkaiko metalgintzako sindikatuek beste 5 greba egun dituzte. Sindikatuetako ordezkariek eta patronalak lan hitzarmena berritzeko negoziazioaren 15. bilera egin zuten atzo arratsaldean eta etzen akordiorik izan. Patronalak soldata eguneraketari dagozkion 2 aldaketa egin ditu. 2025ko soldata igoera 1%tik 2% handitu du eta 2026an egiteko prest dagoen soldaten berrikuspenaren muga 3%ra igo du. Doikuntza horiek tauletan egingo lirateke eta ez soldatetan. Eta eskaintza horiek ez dituzte gogobete sindikatuak, beraz, oraingoz indarrean dago azaroaren 28tik abenduaren 2 arteko greba deialdia. Bi aldeak hilaren 15ean bilduko dira. Berriz, iragan asteko grebaren ondoren ikusmin handia sortu du atzoko bilerak. Patronalaren erreakzioa zein izango den ikusteko zegoen eta negoziazioen aurrera pausu bat egon zitekela espero zen bilera, baina etzen ordubetera iritsi. Comisiones Obrerasek, Labek eta UGTek goiz honetan egin dute beren analizia eta Aiara Deurreta lankidea izan da prentsaurrekoan. Mugimendu ezaren aurrean, Bizkaiko metala berriz ere geldituko dugu. Comisiones, Lab, UGT, SK, CGT eta CNT sindikatuek osatzen dugun gehiengo sindikalak grebara deitu dugu azaroaren 28tik abenduaren 2. Eta abisatu genuen, FEBEM 3 greba haueko ostean ez bazuen aukera aprobetsatzen, gatazka gogortuko zela. Gaur hemen gaude 5 greba egun deitzen berriro. Espero dugu FEBEMek aukera aprobetsatzea, baina 5 greba egun hauek eta gero FEBEMek jarraitzen badu bere jarrera berdinarekin argi dagoena gatazka gogortuko dela gehiago. Ela berriz argiagoa izan da, adierazi legez patronalak apenas aurkeztu du negoziazioa desblokeatzeko bekuntzarik. Elak berretsi zuen gainera ez duela baztertzen greba mugagabea deitzea. Mikel Etxebarria, Ela sindikatuko industria arduraduna. Bueno, benetan bilera pobre izan zen. Guk espero gendun atzo edukisak egoti bai gainin, eta zer egon zen bakarrik 1%ko igoera tauletan, ez? Eta gero aktualizazio puntu baten ere beste 1%koa. Hori ez da ezer. Ez zuen ezer ekarri. Bakar esan zuen, hitz egiteko prest daudela. 6 egun greba eta gero hitz egiteko prest daudetea, ez da ezer. Hortik aurrera, gu Ela moduan, aurrenko egunetan ordezkari xakin eta militantekin bildu beharko gara, konkretatzeko eta zehazteko zeintzuk izango diren gure planteamenduak hurrengoko greba ziklora, beti idea argi bateaz, ez? Esan genuen aurreko egunetan, saltu bat eman behar dugula eta ikusiko dugu hurrengo egunetan zer dagoen.
Etxerat elkarteak jakinarazi duenez Egoitz Koto euskal presoari baldintzapeko askatasuna eman diote. Barakaldarra atzo utzi zuten aske 20 urteko espetxealdiaren ostean. Dueson preso zegoela jaso zuen Kotok 3. gradura aldatzearen aldeko proposamena Kantabriako espetxeko tratamendu batzordearen partetik, baina Espainiako espetxe erakundeko idazkaritza nagusiak uko egin zion hura onartzeari eta iazko uztailean ebatzi zuen Koto Basaurira 2. graduan leku aldatzea. Azkenean, iazko abuztuan Euskal Herriratu zuten eta urtengo otsailean eskuratu zuen 3. gradua, ordutik etxean egonda presoa. Azaroaren 16an beteko du zigorra osorik. Eta gaiz aldatuta bada besterik, bere ibilbidea bukatutzat eman duelako abertzaleen batasunak. Azken urteetan isilik egon bada ere egiturak bere horretan zirauen eta idazkaritzak bilkurak egiten zituen tarteka. Earen, Aberen eta Batasunaren arteko koalizio gisa abiatu zen ezkerreko abertzaleen mugimendua 2007an eta bakoitzak ordezkaritza bat izan du orain arte. Azaroaren 26an egingo duen lehen kongresuaren arira, barne instantzien berregituraketa bat onartu beharra du EH-Baik, eta horretan, orain arte alderdiek zuten ordezkaritza desagertuko da. Momentu hori hautatu du abertzaleen batasunak bere burua desegiteko. Hala indar guztiak EH-Bain emango ditu. Transen eskubideak murrizten dituzten zuzenketen aurkako adierazpena. Goiburu hori da Euskal Herriko LGTBI kolektibo batzuek ondutako manifestuak duena eta Espainiako Kongresuan tramitatzen ari diren trans legea lehenbailen onar dadila eskatzeko egin dute. Izan ere, lege proiektuaren tramitazioa gatazkatsua izaten ari da Espainiako gorteetan, batez ere PSOEren barruan badirelako legearen kontrakoa hotsak. Are transen eskubideak mugatzen eta legearen oinarriak urardotzen saiatzen ari dira sozialistak zuzenketen bitartez. Besteak beste, genero autodeterminazioari jarri dizkio trabak PSOEk. Zehazki zuzenketa batean eskatu du 14 eta 16 urte artekoek baimen judiziala behar izatea sexu aipamenean aldaketa egiteko. Jatorrizko lege proposamenaren arabera ordea, adin horretan daudenek ez dute epaile baten baimenik behar. Eta nazioartean, aurtengo agintaldi erdiko hauteskundeek aspaldidaniko garrantzirik handiena dute Ameriketako estatu batuetan. Herrialdea erabat polarizatuta dagoen honetan, bi errealitate neurtzekotan baitira, batetik Joe Biden presidentearen eta haren neurrien ospea eta bestetik Donald Trump estatuburu ohiaren eta haren aldekoen indarra. Hori kontuan harturik botzek balioko dute Bidenen agintaldiaren bigarren zatia sailtzeko eta Trumpen itzuleraren oinarriak finkatzeko. Eta behin-behineko emaitzen arabera badirudi, bi gertakari horiek baieztatu egingo direla ein batean bada ere. Hala ere, oraingoz hauteskunde gaua ez doa errepublikanoek espero bezala, ez baitirudi aurreikusitako garaipen lasai eta handia lortuko dutenik lehen zantzuen eta analizien arabera. Ordezkarien ganberan aurretik doaz eta dena dute aldeko gehiengo osoa lortzeko, naiz eta ziurtzat zeuzkaten gehiagateko batzuk ez zituztela irabazi eta beraz aurreikusi baino alde txikiagoa aterako dieten demokratei. Senatuan berriz, alderdi demokrata espero baino hobeto ari da eta eserlekuen gehiengo osoa biltzea ez zaio ezinezko bilakatu, naiz eta oraindik goizegi den behin betiko emaitzak ziurtatzeko. Eusko Jaurlaritza eta oposizioko taldeak Vox izan ezik, gaur hasi dira 2023ko aurrekontu proiektua negoziatzen. EH Bildu izan da Azpiazurekin biltzen lehena eta batzarraren ondoren egin duen agerraldian Mailaren Iriarte koalizioko eledunak azaldu du aurrekontuetan egiturazko aldaketak egitea eskatu dutela, horretarako proposamen zehatzak eta arrazoituak mahai gainean jarrita. Berehalako erantzuna behar duten neurri paliatiboak, baina gure ustez oso garrantzitsua dela neurri estrukturalei heltzea. Orain dala momentua, orain dagoela aukera dirua eta inbertsioak egiteko momentua badelako, eta orain egiten ez baldin badugu hainbat alor degradazioa handiagoan sartuko direla pentsatzen dugula.
Zentzu horretan, atzo esan genizuenaren ildotik, zerbitzu publikoei buruz hitz egin dugu, sektore industrial garrantzitsuez hitz egin dugu, lehen sektoreaz hitz egin dugu zaintzaz, hitz egin dugu osakidetzaz, energiaz hitz egin dugu, eta neurri sail konkretu bat jarri ditugu mahai gainean. Elkarrekin Podemos taldeko ordezkariak izan dira ekonomia sailburuarekin hitz egin duten urrenak. Miren Gorrotxategi koalizioak legebiltzarrean duen bozeramaileak azaldu duenez besteak beste aurrekontuetan 511 milioi euro gehitzea proposatu dute herritarren bizi kalitatea hobetzeko. Bertan, gure gastu gehiketa bat, ezarri dugu 511 milioikoa, zeintzuekin gure asmoa da, jendearen, hiritarren, gehiengoaren bizi kalitatea hobetzea. Hobetzea hainbat alorretan, osasunean adibidez, baita ere krisi klimatikoa aurre egiteko horretan, hezkuntza gaietan baita ere, eskaintza publiko bat bermatzeko leku guztietan, eta etxebizitzan baita ere, eta fiskalitatean baita ere. Alor guzti horietan aldaketak proposatu ditugu, dokumentu batean jaso ditugunak, eta azkenean 500 milioiko balio ekiko luketenak. Bere aldetik, PP Ciudadanos taldeko Carlos Iturgaizek adierazi du euren proposamen guztiak zergak jeistera eta familien egoera arintzera bideratu dituztela eta hala jakinarazi diotela Azpiazuri energia, gasa erregaiak eta hipotekak garestitzen ari diren honetan, presio fiskala jeistea eskatzen dute. Zer da beharrezkoa? Alibio bat emateko euskaldun familia guztiei? Udari gabe izango da jaistea zergak eta presio fiskal, guk daukagun presio fiskal horretan jaistea ere bai. Horrezegatik, alibiatzeko gauza guzti horiek guk esan diogu proposamen batzuek eman dizkiogu sailburuari eta horrezegatik haiek esan digute aztertuko dituztela gauza horiek eta horrezegatik nik uste dut beste bilera bat izango dugu etorkizunean jakiteko zein den Eusko Jaurlaritzaren iritzia. Bestalde, Bizkaiko metalgintzako sindikatuek beste 5 greba egun deitu dituzte. Bizkaiko metalgintzako gatazkak akordiorik gabe jarraitzen du. FBMek soldata eguneraketari egindako aldaketak ez dira nahikoak izan sindikatuentzat. Hala plataformak iragarritako 5 eguneko grebaldiari eutzi dio. Patronalaren mugimendu ezaren aurrean, Bizkaiko metala berriz ere geldituko dugu. Bizkaiko metalgintzako sindikatuek elak ez beste grebara deituko dituzte sektoreko langileak eta lanoste gehiago ez dituzte baztertzen gainera. Espero dugu FBMek aukera aprobetxatzea, baina 5 greba egun hauek eta gero FBMek jarraitzen badu bere jarrera berdinarekin argi dagoena gatazka gogortuko dela gehiago. Bien bitartean, ela ere mobilizazio gehiago antolatzeko prest agertu da. Saltu bat eman behar dugula eta ikusiko dugu regunetan zer erabakitzen dauen. Lan hitzarmenaren korapiloa ez da askatu oraindik eta greba mugabea baztertu gabe jarraitzen dute sindikatuek. Izan ere, sindikatuen ustez azken bileran patronalak beste aukera bat galdu du. Tauletan erosteko ahalmena bermatu gabe eta malgutasunean gutxieneko bermean eta aldi baterako ezintasun osagarrietan zituen atzerapenak mantenduz. Benetan bilera pobre izan zen. Guk espero gendun edukizak egoti bai gainin. Patronaren proposamenak hobekuntza txikiak izan arren ez dira nahikoak sindikatuen hitzetan. Hala, sindikatuek ohartarazi dutenez, FBMen eskaintzak berginak prekarizatu eta pobretzen dituen bitartean enpresek irabazi eskandalagarriak dituzte. Tekunik 3 milioi euro baino gehiagoko irabaziak ditu. Artetxek, ia 9 milioi euro. Zidenor taldeak, 25 milioi euro baino gehiago. Ormazabal, taldeak 11 milioi inguruko irabaziak. Patronalak aldiz bestelako irakurketa egin du. Adierazi baitu proposamena beste herrialde batzuetan sindikatuen gehiengoarekin onartu diren eskaintzatik oso gertu dagoela. Horregatik sindikatuei egotzi die enpresetako hauteskundei begira eginiko mugimendua dela. Defendatzen ari garena da sektoreen eta bere langileen interesak. Gaurkoan berriz, Nafarroako kirol kudeaketako langileek 23 greba egun bete dituzte. Lan hitzarmena hobetzeko borrokan dihardute patronalarekin eta baita udalekin. Eskakizun nagusia langileen erosahalmena bermatu ahal izateko KPIaren araberako soldata igoera da. Jabetza publikoko kiroldegiak dira, baina enpresa pribatuek
kudeatzen dituzte hauek. 23 greba egun daramagu, gehiudako 2. Jarraipen handia dago, intzidentzia handiarekin. Instalazio asko itxita daude oraindik. Sarriguren, Burlata, Olaz, Azkoien, Uarte, Kaparroso, Sanduzelai, Mendillorriko Trinketea, Zizur Nagusia, Iturramako Zibiboxa, Upna, Lagunak, Arangurego Kulturetxea eta Berriobetiko igerilekua. Patronalak proposamena hobetu du, baina erosteko ahalmena bermatzetik urrun eta monitoreak kanpo utzi ditu. Ez da ahaztu behar instalazioak udalenak direla eta enpresak pribatuak kudeatzen dituztela. Proposamen zehatzak behar ditugu mahai gainean, patronala eta udalen aldetik. En vuestra mano poder poner en vuestros pliegos. Ordea, Siemens Gamesaren akzioak erosteko eskaintza publikoaren barruan Siemens Energy Group taldeak iragarri du kaleratze gehiago egitea aztertuko duela. Irailaren 29an iragarritako 2009 kaleratzei gehituko litzaizkioke balizko beste horiek. Oraingoz, hipotesi gisa planteatzen bada ere, asmoa adierazte hutsa esanguratsua dela iruditzen zaie sindikatuei eta nekea eta haserrea ere azaldu dute. Gainera, langileak mobilizatzeko prest direla aurreratu dute. Puig Remirez. Eta lotxagarria da ere, prentsa bitartez jakin behar izana, enpresak kaleratze gehiago egiteari atea ez diola izten. Hori alde batetik. Eta bestalde, orain arte esan dugun bezala, guk plantilla bezala eskatzen duguna da egonkortasuna eta etorkizunerako plan industrial sendoa eta plantillak argi utzi zigun ikusten duela mobilizatzeko unea dela. Oraindik ez dugu zehaztu noiz, baina seguruenik datorren astetik aurrera mobilizazioari ekingo diogu. Eta aurrekontuetara bueltan, Gasteizko udalak ere inoiz baino diru gehiago gastatuko du datorren urteko aurrekontuetan. Gaur egin dute aurkezpena. 2023ko aurrekontuen proiektuaren aurkezpena egin du Gasteizko udalak. Datorren urteko aurrekontuetan inoiz baino diru gehiago gastatuko du udalak, 434,6 milioi euro hain zuzen ere. Gasteizko alkateak Gorka Hurtaranek, Ugazun zinegotziak Iñaki Gortubaik eta alkate ordeak Maider Etxebarriak azpimarratu dute Europako funtsetatik azken hilabeteotan 45 milioi euro jaso duela Gasteizko udalak eta horrek ahalbidetuko du hainbat inbertsio egitea legislaturaren azken urtean. Oso urte erakargarria izango dela, azken finean datorren urtean izango da urtea non bukatuko ditugun obra estrategikoak. Printzipal antzokiaren erreforma, Salburuako tranbia eta zenbait auzoen berrikuntza dira 2023ko aurrekontuek jasotzen dituzten 3 inbertsio nagusiak. Era berean Gasteizko alkateak azaldu duenez, hurrengo urteko aurrekontuak 4 irizpidetan banatu dituzte. Batetik, zuzentasun ekonomikoa aplikatu behar dugu. Egia da datozen hilabetetarako aurkeztu egin dugun aurrekontua diru kopuru handi bat duela, baina zuzentasunez jokatu beharko dugu ekonomi ikuspuntu batetik. Bestela, gure hiri eredua sustatu beharko dugu. Zeintzuk dira gure hiriak dituen erronkari nagusienak? 3. Batetik, neutraltasun klimatikoarantz urratz sendoak ematea. Bestetik, hiri industriala finkatzea eta sustatzea. Eta azkenik, gure ongizatea, hobetzea, zerbitzu publiko onak eskainiz. Hurrengo egunetan Iñaki Gortubaik Ogazun zinegotziak aurrekontuak zehaztuko ditu Ogazun batzordean. Ondoren gobernua beste alderdiekin elkartuko da. Izan ere koalizio gobernuak alderdi baten botoa edo abstentzioa behar du 2023ko aurrekontuak aurrera eramateko. Nafarroara salto, Nafarroako parlamentuko lehendakaria den Unai Ugalde, karrera egin dio gaur legebiltzarrean egoitzan Nafarroako pertsona torturatuen sarearen ordezkaritza bati, Jorge Txokarro eta Marilo Gorostiagarekin osatuta. Azken hauek, aipatu dutenaren arabera, bileraren helburua izan da ikasturte berriaren lan agenda aurkeztea. Elkarte gisa eratu zirenetik,
formalizatutako erakunde harremanen esparruan hartutako konpromisoak errepasatzeko eta tortura nahiz tratu txarren kasuen errekonozimenduaren inguruko aurrerapenak aztertzeko. Eta gaiz aldatuta, ekonomiarekin lotuta bada besterik, Lurrama laborantza azoka Miarritzera itzuliko da azaroaren 10ean, 11ean eta 12ean Udane Arbeo lankideak azalduko dizkigu jarraian xehetasunak. Bueltan da Lurrama Biarritzeko irati aretoan. Azaroaren 10etik 12era ospatuko da laborarien azoka garrantzitsua. Pirinioetako mendien omenez, biziden mendiaren alde izango da 17. edizionek hautatu duen leloa. Hala mendiko laborantza eta artzaintza jardueren gainen indarra egin nahi dute antolatzaileek. Bestalde laborantza eremuetako eta hiriguneetako biztanleriaren arteko loturak sendotzea izango du xedetzat azokak. Aurten berrikuntza gisa ostegunan hasiko da azoka. Ostirala azaroak 11 lehenengo mundu gerraren armistizioaren urteurrena izanik jaieguna denez Ipar Euskal Herrian merkatuak egun bat lehenago zabalduko ditu bere ateak, hala ikastetxe eta lizeoetako ikasleen bisite jaso ahal izateko. Egitarau zabala antolatu dute 3 egunetarako. Azokaren lehenengo egunean zer mendi bizi nahi dugu galderari erantzuten ahaleginduko dira. Biharamunean aurre historiatik egundaino jendeak mendian nola baliatu duen aztertuko du arkeologian doktoretza duen Pablo Martikorenak. Eta azokaren 3. eta azken egunean Artza, Otsoa eta Kabali kanpoko hazkuntzaren arteko harremanen gainean arituko dira. Hain justu mendiak etxaldeen eta laborarien bizimoduan duen garrantzia jendeari ezagutaraztea izango da aurtenko Lurrama edizioaren xede nagusia. Pirinioetako mendietan hazkuntza eta artzaintza dira jarduera nagusiak. Lurraldearen egitura eta baita nortasunaren ikuspuntutik ere garrantzi handia du mendiaren zaintza hartzeak. Hala nola garbiketa eta manteinu lanak bermatuz. Testuinguru honetan 11ak Kanal 2 herri telebistarekin bat egingo du eta ostiralean saio berezia eskainiko dute zuzenean Biarritzeko irati aretotik. Arratsaldeko 8etatik 9etara piztu 11 eta bat egin Lurramarekin. Elkarrizketak, solasaldiak, erreportaiak eta gehiago zuzenean Miarritzetik. Eta Iruñean aurki zen astekoa Osasunaren eta Bartzelonaren arteko partida sadarren. 7ak baino lehen ordea Iturrama auzoko Ezpala tabernan hainbat txanodun sartu ziren han elkartu ohi da Indar Gorri Osasunaren zaleen taldea. Erasotzaileek bengalak, jaurti eta kalteak eragin zituzten tabernan eta 3 zauritu izan ziren, horietako 2 ospitaleratu egin zituzten. Indar Gorrik Bartzelonako ultrei leporatu die erasoa. Gertakizuna hala Iturramako hainbat bizilagunek auzo batzarrera deitu dute gaurko arratsaldeko 7:30 egingo dute San Joan Bosko plazan Ezpala tabernaren ondoan. Batean hori ikusi genuen barruan zuden bezeroak korrika atzeko partetik eskapatzen. Nik babestu nintzen bonbona butano batekin, sartu nintzen sukalderantz, hori behin jendea kanpora atera zutela makilekin joka, gero berriro barrura sartu ziren eta hasi ziren apurtzen pintxoen bitrinak, barraren gainean zeuden gauzak eta joaterakoan bengala bat bota zuten. Gaur egongo gara kristalak eta horrela konpontzen eta bihar espedugu edo gaur arratsaldean. Badirudi onge daudela, batek klabikula apurtuta eta besteak kolpeekin eta horrela, baina ongi.
eraso fascista bat izan zen, azkenean, antza denez, naiz eta futbol parte baten kontestuan gertatu izan den, guk beste zabaltasun batetan ere kokatzen dugu eraso hau, izan ere ez delako lehen aldia, Iturraman alako gertakizunak, alako erasoa gertatzen direnik, betianik egon izan da eskuinanen jo puntuan, espainolisten jo puntuan, taberna hau, eta auzoko mugimenduaren eta kolektibo ezberdinen topaleku badela taberna hau, honen kontra egin izan dute askotan, eta atzoka, gure ustez goia jo duen giro baten ekintzarik bortitzen, edo izan da. Eta kulturan berbagunea egitasmoaren bidez, euskara bultzatzea du helburu Bilboko udalak. Horretarako gainera, adin guztietako euskaldunak mahai batean biltzen dituzte, hala, berbagunearen 7. edizioak 1.100 euskaldun bildu ditu Azkunaga zentroan. Berbagunea egitasmoaren bidez, euskara bultzatzea helburu adin guztietako euskaldunak mahai batean biltzen ditu Bilboko udalaren egitasmoak. Berbagunean gaude, berbagunearen 9. edizioa da aurtengoa, eta geure asmoa da euskararen erabilpena sustatzea. 1000 euskaldun baino gehiago batu dira berbagunearen 7. edizioan. Eta era horretan, geure euskararen aldeko konpromisoa adieraztea. Gaur hemen berbagune honetan bilduko gara 1000 pertsona inguruak. Eta kontutan hartu behar dugu euskarak adierazten duela geure kultura eta gure nortasuna baita ere. Ekimen horren bidez euskararen erabilera sustatu eta normalizatu nahi du Bilboko udalak. Eta horretarako ezinbestekotzat jotzen dute euskaraz berba egitea erabateko eta besteko gaien gainean giro atsegin eta lasai batean. Ez da erreza, Bilboko bazter guztietan euskara entzutea edo euskara mintzatzea, baina ez gaude bakarrik. Sareetan egiten dugu lan eta era horretan lortuko dugu azkenean euskararen hedapena. Eta badaude momentu honetan baldintza onak. Ze Bilboko biztanleen artean erdiek baino gehiago edo euskera dakite edo euskera ulertzen dute. Horrek esan nahi du egoera honean gaudela euskara zabaltzeko eta euskararen erabilpena Izan ere Bilboko alkateak nabarmendu duenez egungo erronka euskara erabiltzea da. Bultzatzeko. Azkenean gaurko erronka ez da euskara jakitea ala ez jakitea, baizik eta euskara erabilera ala ez erabili. Eta era horretan berriro esan dezakegu Josean Hartzeren esaldia. Hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakitenek berba egiten ez dutelako baizik. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Bengoren Bakarrik kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian, gero arte. Bakarrik, bakarrik,
Idatziak tan hemen portalen bakarrik zure teia itxaiten. Beste egun banda zela zugai, egun argi edo grisei bakarrik abesten. Bakarrik, bakarrik, hemendik bakarrik nazelago. Bakarrik, bakarrik, hemendik bakarrik nazelago. Ta zure deia mobilan, tan hartu gabe, zalantzak borun ta zure gatik dena bertzen. Hotz handia egiten du ja garai horretan.